Oso egun berezia da gaurkoa. Ez Sudurgorrien festagatik bakarrik, baita txapas maisua aurten jubilatuko delako ere. Baina berak honela dio, jubilatu bai, baina erretiratu ez. Datorren urtean ere hemen izango nauzu eskusoinuarekin. Biribilean eseri eta galde egin die aurrei. Zer oroitzapen eramango duzue zuekin aurten? Guztiek altxatu dute eskua. Nik udan, autobusaren mira izango dut. Autobusaren mira? Bai, Xabi Bihurri txoferarekin, egunero dugu katxondikleta. Xabirekin, niri sekulako herrieta egin zidan behin. Pipazalak lurrera bota zenituelako. Eta zerlekuan muki bat itxatzi zenuelako, zikinontxo! Egia da, txoferra asko maite dute aurrek. Gaur esaterako, autobusa koloretako puxikaz apainduta ekarri du. Chorizo planplona!